Sara Etxeberria donostiarrak zalantzak izan zituen Varsoviarekin. Bidaiatzeko tenorea proposa zenik etzekien arren masterra ikasteko Varsoviara jauzia egin zuen. Eta jo da mutu. Nazioarteko gatazken inguruko masterra ikasten dihardu hainbat kiderekin batera. Ikasle pisuaren ateak irekiko dizkigute. Kaixo! A ber, nola egin bardago? Jak! Horrela! Hau da zure etxea! Bai, sartu! Bueno, ez dakit, harrapatu zaituztet klasean? Bai. Zenbat persona bizitzarete etxonetan? Lau gaude. Zergatik Polonia? Masterra da bi urte eta egon behar gara sei hilabete leku desberdinetan. Orduan lehenengo sei hilabete Bilbon egon nintzen, orain Polonian nago espezializazioa egiten garelako, bai. Da konfliktos armados. Eta gero urrengo urtean asmoa daukat Greziara urte bat refugiatu kanpoetan. Lesbos erasoaz, Moriara. Bai. Nola topatu zenuten elkar? Nola sortu da giroa? Bueno, ikuste ditugu oso kontzentratutak gaudela. Klasean. Ez que orain klaseak ingeles ez dira, eta ohitura galdu indegu, zeren eta lehenengo sei hilabete gaztelera zeuden. Ah, bai. Eta oina ona etorri zaretenean, da, dana bateratzeko nola baita, ingelesez ematen dituzua. Dena ingelesez, bai. Zenbat zarete, gitxi gora bera? Uf, master guztian, nik uste dut, egun. Egun persona? Bai. Egun persona banatuta... Bai, leku ezberdinetan. Eta zu zergatik erabakitzen duzu Poloniara etortzea, aukera berdina izanik? Hau da, Donostiatik egiteko aukera izan da. Igual galdera tontoa da, baina garai hauetan... Lehenengo momentuan geratuko nintzen. Baina azkenian Juan Maria eta Luziakin. Bai. Hitz egin nun, bai, egila da dena online dela. Bai. Baina ez dakit, hiri berri batean gaude, jende berriarekin. Nola topatu duzu pixu hau? Osa, zelan izan da bilaketa guztia hau hemen elkarrekin egotea horrentxe bertan? Gure klaseko jendea hemen jazegon, eta eskatu genion pisua ikusteko, eta bertzen, ba ez dakit. Batzu. Zuen ordez etortzeko etxe hau ikustera. Bai, bai. Ados. Eta etorri ziren, eta hemen gaude, eta super gustora. Bai? Bai, super gustora. Ez denolako gauzak egiten dituzue etxonetan? A ber. Ba, ikasten duzue. Ikasten dugu. Eta gero batzutan hemen parke pilo bat daude. Hemen inguru eta orduan ba, irurok saiatzen gea ba, korrika pizkatxo bat egiten. Zeren eta denbora guztian etxian, klaseak etxian. Eta janariak prestatzen, yeah. Igotzen juten da. Ze volumena hartzen fastela. Bai, bizkatxo bat. Auzokideak zen duzitu zue? Pozik daude zuekin? Bueno, ez bueno. Dute asko hitz egiten, hortu nobeto. Hobeto da eskagitea. Baina izan duzu sorpresarik, timbrerik joaldi zuen norbaite. Pare bat, pare bat. Oraintxe bertan, suposatzen da klasean zaudela. Bai. Pira egiten ari zara apur bat, ez nirekin izketan zaudelako. Bai, bueno, ez digute ikusten, orduan. Zenolako asignaturak dituzu, zenbat dituzu orain, zenbat arlo? Sortzi daukagu, prevención, conflictos armados en Europa del Este, establecimiento de una organización... Mediazioa ere ikasten bai, duzu horrelakoak bai, ere. Bai, mediazioa pilo bat. Zaiatuko gara zure ikaskidei matraka gehiagorik ez ematen. Bai. Ta igual... Bai, kafetxo bat hartu dezakegu. Hiri handietan, arnazguneak izan ohi dira ibai ertzak, parkeak eta hondartzak. Varsovian, Biztula ibaiaren ondoko berdegunea ez da salbuespen bat. Bertokoen eta kanpotarren topalekua da. Zara, denaz da izango ikasi, ikasi eta ikasi. Ez. Saiatzen gea, ba, buelta bat ematen, hondartzetara etortzen. Hau da paraje, hau da hondartzaren paraje. Bueno, ibiltzen ari gara, bai ez, bueno, lurrean, behintzat, errepide zinguratuta gaude. Beraientzat hondartza da, eta deitzen diote hondartza itxura daukalako. Noiz azten duzu zuek asteburua eta... A ber, egia esan da, eguraldia hemen... Ja, lagundu behar du. Donostikoa izan da, osea, ezin dut ezer esan eguraldiari buruz. Baina, saiatzen gea, ba, eguzki egiten dunean, edo 20 gradu inguru egiten dunean, ba, dano gure lagunak etortzen gea ona, eta barbakoa bat egiten ditugu musikarekin, eta, ba, da un poco zona librea. Azteko edo zein egun izan daiteke, orduan?
Saiatzen gea, azte buruetan izatea. Ados, Erasmusen mitoa ez elikatzeko gehiegi, ez? Ez. Jaten duzu apur bat. Eta, zelan mugitzen zarete iritik? Hau da, toki guztietara joateko, nola egiten duzu? Dena super ondo komunikatuta dago, transportea super ondo dago, ez da garestia. Ze garraio erabiltzen duzu, Zikusi dugu dagoela, metroa, bai. Tranbia, autobusa, Uber, eta gero patinete elektrikoak. Epa! Bai, patinete elektrikoa, osea, ni inoiz ez ez bat hartu, eta hemen egunero patinete elektrikoa hartzen ditugu. Zara, tartea izan duzue poloniarrekin hartu eman izateko? Egia esan da, batzuekin egon gara. Baina ez dugu Polonia jendearekin, Poloniako jendearekin egon. Zeren eta nik uste dut... Mito, hemen dator bizikleta bat. Bai. Bada, ez, ondartzetan ibiltzeko, bai. Bideak badirelako. Azte buruetan jende pilo bat dago bizikletakin, familiak, eta jende pilo bat. Unibertsitatean, bueno, oraintxe bertan streaming klaseak egiten ari zarete, baina beste toki batzuetan ere ez dago aukerarik hartu emanik izateko edo herrialdeko jendearekin egoteko, zaila da oraintxe bertan? Oraintxe bertan bai. Eta gainera egia esan da kultura diferentea da. Eta orduan beraiek, beraien artean egoten dira, eta poloniarrekin egia esan da ez gara egon. Bueno, Sara, badakigu hau zurrelako ondartza ez dala, edo... Ez, diferentea da, baina ondo dago ere. Ondo dago ere. Bai. Ez dakit, oitutan agolako. Zer nolako jendea topatzen duzu hemen, ala ere? Zuek zatozte amagos, baina... Danatik. Ez dakit, amonaitona, familiakin, jendea txakurrekin, bizikiletakin, dago danetatik. Edo zerrume txikiak ere, ez? Bai, pillo bat. Bueno, dan ikusten da berde, usaina ere berezia da, ez? Bai. Erreka da. Bai, bai. Alde zahar dan ikusten da, alde historikoa dena, ez? Bai, horregatik jende pillo bat etortzen da. Ikusten duzuna superpolita dalako. Bueno, pasako gara beste aldera, aber lortzen dugun zeharkatzea, bai, claro, hau marismaz beteta dago, ez, usti-ustita. Bai, dana. Dago dana. Dana. Venga, bagoazen espeleologia bai, saiatuko gea. Eguraldi ona, eh? Bai, kristan eguraldia. Hau da, Poloniako eguraldia. Bai, hasi gea eguzkiarekin, orain eurilla, gero igual eguzkilla, ez dakit. Igual bainu bat ematen dugu. Jendeak ematen duen bainua? Imaginatzen dut. Posible da. Jendea sartuko dena bai. Imaginatzen ari nahi zen mundu guztia, ez? Barbakoa egiten, esan diguzun bezala, ez? Musikarekin, edaten... Zer nolako gauzak ekartzen dituzue? Ba, liburuak... Igual ez dezu pentsatzen liburuak dauzkagula, baina liburu pillo bat dauzkagu. Gero ba, gitarra musikarekin, joku pillo bat jolazten ditugu, ba, tipo brilet. Barbakoan zer jaten duzu, zer damen tipikoa? A ber, tipikoa da janari aragi pillo bat, eta gero ba, brotxeta, ez dago diferentzia asko. Barbakoa tradizional batekin. Saltxitxa pillo bat. Aguboarekin talako bai, gauzekin. Bai. Zer daten duzu, zer damen? Zerbeza pilla bat dago, ez? Zerbeza pillo bat, sidra, baina ez gure sidra, da zerbeza bezalakoa, baina zapore guztietakoa. Uh-huh. Zagardari botatzen dizkiete gauzak ere. Bai, pillo bat. Eta gero dago soplitza, da soplitza. Bebida tradizional. Soplitza. Bai, eta da bozka. Daukazu arrunta edo zapore pilokoak. Soplitza. Gutxi gora bera, soplitza, bai. Gomendatzen diguzu hori probatzea? Ni bai, nire gustatzen zait. Pick me up. Neoien museoan gaude, Pragako auzoan, Varsovian, Sararekin. Kaixo! Berak proposatu digu plana, asko gustatzen zaiolako museo hau, baina zergatik, Sara? Ba, Varsoviaren historia ezagutzeko modu ezberdin batean, ba, aukera ere
dagoelako. Izan ere, urte askotan sortutako neoiak dira, Varsoviako, eta bueno, beste toki batzuetako ere neoiak topatu daitezkelako, koloretsuak, eta historia handiarekin. Joango gara horiek deskubritzen, ez da, apurka-apurka. Bai, gutxinaka. Pick me up. Bueno, ni oso zinema salea naiz, horregatik kartel hau pilo bat gustatzen zait. Kino Tatri, hau da, 1908an sortu zuten kartela, eta gaur egun jarraitzen du kartel berdinak zinema aretoan, da mundu osoko kartelik zaharrena zinema areto batean ondino funtzionamenduan dagoena. Bueno, eta hau, museora ekarri zuten lehen da biziko neoia da. Aiona Karguinskak lortu zuen, bera neoi argazkilaria zelako, eta tematu zan, hau asko gustatu zitzaiolako, eta izu, oparitu zioten.